Antonioren entrenatzailea atzerrira joaten da kontu pribatuak direla eta. Baltasarrek atzerririk droga batek hartzen du Antoniorentzat, eta korrikalariak droga hau hartu edo ez erabaki beharko du. Erabakia ez da bat ere edaza Antoniorentzat. Mila gauza ditu buruan. Marka, beren eskalaguna Mireia, Veronika. Zer egingo du azkenean? Zer gertatuko ote da beren eskalagunarekin? Bere balorei eutxi egingo die edo droga hartuko aldu? Lasterkaria eta beren eskalaguna Mireia oso maiteminduak dauden ez eta batzuetan arazoak izaten dituzten. Veronikaren aldetik hainbat gertaera direla eta Antoniok azkenean neskaaren etxera eramango du eta bertan zenbait diskar gertatuko dira bi pertsonaia hauekin.